Kaixo, ongi etorria, orain zenbaki osoen multzoarekin hasiko gera. Multzo horretan 3 motatako zenbakiak daude. Lehenengo mota guk ezagutzen duguna lehendik. Eta zeintzu dira? Zenbaki arruntak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, infinito arte. Hemendik aurrean, zenbaki arruntai guk aurrean ikur bat jarriko diegu, plus. Eta horiek izango dira positiboak. +1, +2, +3, +4, +5, infinito arte. Ordan, hauek dira zenbaki positiboak. Gero ditugu beste zenbaki batzuk negatiboak direnak eta aurrean jartzen dugu ikur bat. -1, -1, -2, -3, -4, -5, -6, infinito arte. Eta esan dut, 3 motatakoak daudela. Ordan, baldin badaude positiboak eta baldin badaude negatiboak, zein da beste mota? Zenbaki bat dago. Ez dena ez positiboa eta ez dena negatiboa. Eta da, 0. Orduan, guk gaur egun eta zuen bizitzan ikusiko dituzte askotan zenbaki hauek. 3 adibide jarriko izkizuet ikusteko neko arrunta dela guk olako zenbakia ikustea. Adibidez, igogailu batean. Igogailuan, egon daitezke positiboak, dago 0 edo B batzuna jartzen du, eta gero negatiboak, bera jisteko. Adibidez, baita ere, baldin baduzte termometro bat, daude zenbaki positiboak, daude negatiboak eta 0. Edo adibidez, 3. adibidea, joaten bagera bankitxe batean, dirua azalduko zaigu positiboak, 0, edo baldin bada negatiborik ez dugu ikusi behar, baina gerta daiteke negatiboak egotea. Horren, zenbaki hauek irudikatzen dira zuzen batean. Zuzen honek ez du ez hasiera eta ez du bukaera. Infinitua da. Orduan, guk erabaki behar dugu 0 non joango den. Guk jarri dezakegu nahi dugun lekuan. Adibidez hemen. Jarri daiteke beste leku batean, total. 0 jarri ondoren, bere eskubira dijoazte positiboak. Orduan, hauek apuntat dut. +1, +2, +3, +4, +5, +6, +7, +8 eta infinito arte. Ikusten zuten bezala, marka bakoitzean, edo marra bakoitzean, zenbaki bat ipini dut. Eta ezkerretan berdin. -1, -2, -3, -4, -5, -6, -7, -8. Horren, 0tik joaten dira positiboak eta negatiboak urrutiratzen. Batetik aurrea eta bere -1 aurrea. Zenbaki hauek ezaugarri batzu dituzte, eta ikusiko ditugu 2 bakarrik. Adibidez, zer da zenbaki baten balio absolutua. Absolutua jartzen da horrela, marka bat, marra bat, pi marra, eta erdian, adibidez, +1. Honek esan nahi du, +1, zenbaki honen, zenbaki honen ze distantzira dago 0tik. Izango izateke, tarte bat, ezta? Argi dago, +1 izango da, batea dagoela. Ni baldin badut, adibidez, +6, zer tartera dago? Matematikan guk ez ditugu kontatzen horrela, puntituak. Guk kontatzen ditugu tarteak. Ze bestela, 6ra iristen bali manez, eta 0tik hasten manez, behira zegartatzen den. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, pasa egin ez. Kontatzen da horrela, matematikan, 1, hau da 1, tarte bat. 2 tarte, 3, 4, 5, 6. Orduan, 0tik ze distantzira dago, 6 pauso, edo 6 unitate. Horrek esan nahi du, bere balio absolutua 6 dela. Zer gertatzen da, ni baldin badut adibidez, -3ren balio absolutua. Orduan, -3 hemen dago, ze distantzia dago 0tik? 1, 2, 3. Orduan, bere balio absolutua 3 da. 3 unitate daude. Hori da, balio absolutua. Balio absolutua. Eta beste bada, aurkako zenbakia. Eta hori nola egiten da, aurkako zenbakia. Aurkako zenbakia da, 0tik distantzia berdina dagoen beste zenbaki bat aurkitzea. Adibidez, berri esango du. Aurkakoa, eta esaten diate, +4. +4, ze balio absolutua du. Ze distantzia dago 0tik? 1, 2, 3, 4, ezta? 1, 2, 3, 4. Esan aldezakezu beste zenbaki bat lauko distantzia duena? Bai.
1, 2, 3, 4, -4. Orduan, positibo baten, zenbaki positibo baten aurkakoa da zenbaki bera, baina ikurra aldatuta. Orduan, nik bai badut aurkakoa, -2 zenbakiaren aurkakoa zein izango da? Zerotik distantzi berdina dagoena, +2. Hori dira aurkakoak. Eta aurkako baten aurkakoa, -2ren aurkakoaren aurkakoa, zein izango litzake? -2ren aurkakoaren aurkakoa, berriro -2. Eta nik uste dut sarrera honekin, hasi gaitezela lantzen desente zenbaki osoak. Hurrengo arte, agur!